nik uste gaurko bilkura badela horren adibidea, ba hemen bildu gera pertsona anitz asko, elkarte asko, eskualdeko udalak, baita ere Donostiko eta Irungo udalak, eta abar luze bat, ez? Eta bereziki nahi genuena da, zentzu batean, ba, jende guzti honi azalarazi zein den gure urrengo lau urteetarako dugun planteamendua. Zuzen zuzenean, argi-argi azalduz, xume-xume baita ere, baina jakin zezala herritarrak zein zen gure planteamendua. Baina gainera, hau orain gertatu dena da, baina hasi ginenetik eta bereziki irailetik izan ditugu prozesu parte hartzaile modukoak izendatu al genituzken zenbait bilkura. Izan ere badibidez ordenantza fiskalak egin genituenean, jendaurrean azaldu genituen ordenantza fiskal horiek, eta baita ere, adibide baterako, ba, auzo batzarrak egin ditugu, 15 auzo daude hemen Orereta Errenterian, eta 15 auzo batzar horietan parte hartu dugu hilabete eta erdi inguru iraun duen prozesu batean. Eta prozesu horretan, ba, 1500 personak hartu dute parte. Ez? Gero gainera Errenteriako enpresekin ere bildu gara, eta ageratzen zaiguna da komertzianteekin biltza. Beraz, pixinik esango nuke pakete oso bat dela. Ez? Nik uste dut dagoela gaur hemen saiatu gara transmititzen mezu bat, eta iruditzen zait lortu dugula mezu hori ulertaraztea. Eta da azken finean badaudela proiektu batzuk herri gisako proiektuak direla. Momentu konkretu batean alderdi konkretu bat gobernuan egonik ere edo gobernu talde bat konkretu bat egonik ere, herriko proiektuak dira, eta zentzu horretan nik uste oso garrantzitsua dela guztio batera bide bat egitea herri proiektu horietan. Ez? Horrek hartzen du parte hartzeak, horretan hartzen du garrantzi berezia. Eta bereziki, askotan esan dugulako, eslogan gisa ez dugu tratatu nahi parte hartzea, baizik eta ariketa praktiko eta oso positibo gisa. Zergetik, egia da demokratikoagoa dela, baina bereziki nik esango nuke, gero udal baten kudeaketarako tresna ezin hobea dela. Parte hartzaren bitartez egiten diren, hartzen diren erabakiak, gero emaitza, seguru haude, emaitza askoz positiboagoak ematen dituen. Ba, hemengo egoera egia esan ez da ona. Gaur eman aipatu dugu, ba, Eustaten datoen arabera, 2010-eko datoen arabera, hemengo langabezia Gipuzkoakoa eta eskualdekoa baino handiagoa dela 2010-ean. Zentzu horretan ez dauzkagu dato oso positiboak. Orain, gaur hemen mezu bat transmititu nahi izan dugu jendearen aurrean, eta da guk apostu gogor bat egiten dugula biziberritze ekonomikoaren bidean. Zentzu horretan, gonbidatu ditugu honea lehenoa izan dudan bezala eskualdeko udalak, diputazio ere gonbidatu dugu bertara, egon dira agente ekonomikoak, berrikuntza eta garapenean aritzen diren agente estrategikoak egon dira hemen presente, eta gu planteatzen duguna da, azken finean, eta Oarsoaldeko udale konpartitzen dugun gai bada, plan estrategiko bati heltzea, urrengo urtei begira, Oarsoaldea bera garapen ekonomikoan nun kokatu nahi dugun argitzeko. Hori da guk herritarrei transmititu nahi dieguna, eta bereziki ilusio bat transmititu nahi diegu. Gauzak aldatu daitezkela eta aldatuko ditugula, baina perspektiban jarri behar ditula. Guztiak gai izan behar dugu gure herria eta eskualdea kasu honetan, ekonomikoki bereziki, perspektiban jartzeko, urrutira begiratzeko, burua altxa eta gutxinez horizonte bat edo ikusteko. Hori dan guk uste duguna herritarrak ulertu behar dutena eta ulertu dutena. Nik uste baiet. Bueno, guk duela astebete usten dut, aurkeztu genuela lehen zirriborroa, aurrekontuena, eta momentu honetan elkarrizketak alderdi guztiekin ditugu. Zentzu horretan, aztertuko dugu zeintzu diren alderdi bakoitzak plantatzen dizkiguten aldaketak eta bar, eta horren arabera hartuko ditugu erabakia, baina printzipioz ez daukagu inungo alderdirekin lotura berezerik, hau da, horrekiak daude edozein alderdietara eta bereziki beraien proposamenetara, hori da azken finean aurrekontuetan garrantzia hartzen duena.